aktore batek egindako mugimendu vertikala filmatu nahi dugunean, dela eseritzeko, dela makurtzeko, triangeluaren funtsa ezarri baino ez dugu egin behar. Ikus ditzagun adibide batzuk. Erarik arruntena, kameraren bi kokaguneak ikusmenezko ardatz berean kokatzean datza. Lehenengotik, plano orokor batean, aktorea makurtuta dagoela filmatuko dugu. Alako batean, aktorea altxatu egiten da, eta burua kuadroaren goiko aldetik kanpora ateratzen zaio. Bigarren kokagunetik, ikusmenezko ardatz bereko aurrera goko kokagunetik, aktoreak aurreko mugimendua errepikatuko du. Oraingoan, plano itxiagoan filmatuko dugu. Muntatzerakoan, lehenengo planoa aktorearen burua kuadroaren goiko aldetik desagertzen hasten denean moztuko dugu. Bigarren planoan, mugimenduaren bukaera erakutsiko dugu. Angelu zuzeneko kokaguneek ere, albidetzen digute altxatze zein makurtze bat filmatzea. Lehenengo kokagunetik, plano orokorra medio, aktorea makurtuta filmatuko dugu. Alako batean, aktorea altxatu egiten da eta burua kuadroaren goialdetik ateratzen zaio bigarren kokagunetik, angelu zuzeneko beste kokagunetik, eta kamera apur bat gorago dugula, aktorearen mugimenduaren amaia filmatuko dugu. Muntatzerakoan, lehenengo planoa aktorearen burua kuadroaren goiko aldetik desagertzen asten denean moztuko dugu. Bigarren planoan mugimenduaren bukaera erakutsiko dugu. ikus dezagun orain kanpoaldeko angelu kontrajarriek eskaintzen dizkiguten aukerak. Lehenengo kokagunetik aktoreak taldeko planoan hartuko ditugu. Altsatzen den aktorea kuadroaren goialdetik ateratzen da. Bigarren kokagunetik kamera altusiago jarrita, altsatu denaren mugimenduaren amaia, gerriko plano bat medio, filmatuko dugu. Muntatzerakoan, lehenengo planoa, aktorearen burua, kuadroaren goiko aldetik desagertzen hasten denean moztuko dugu. Bigarren planoan, mugimenduaren bukaera erakutsiko dugu. Pertsonaien mugimendu bertikalak filmatzeko, kontuan izan behar dugu, gure mugimendu naturalak arku erakuak diren arren, norabide bertikala errespetatuz filmatu behar direla. Orain, aktore baten goitik beherako mugimendu bat filmatuko dugu. Demagun, aktore horrek zerbait utziko duela mai gainean. Lehenengo kokagunetik, plano amerikarrean, gure aktorea filmatuko dugu gainean duen objektua behera ekartzen duela. Bigarren kokagunetik, ikusmenezko ardatz bereko aurreragoko kokagunetik, kamera apur bat beherasiago jarrita, aktorea plano laburrean filmatuko dugu, kuadroan goiko aldetik sartzen denetik objektua mai gainean jartzen duen arte. Muntatzerakoan, lehenengo planoa aktoreak kuadroa horizontalki ebakitzen duen arte luzatuko dugu. Bigarren planoan, mugimenduaren amaia erakutsiko dugu. Objektuak goitik beherako mugimendua egiten du bi planoetan, Beste aukera bat da kanpoaldeko angelu kontrajarriak erabiltzea. Lehenengo kokagunetik plano amerikarrean gure aktorea filmatuko dugu gainean duen objektua behera dakarrela. Bigarren kokagunetik kanpoaldeko beste angelu kontrajarritik kamera apur bat behera zehago jarrita eta plano labur batez objektua kuadroan goiko aldetik sartzen denetik mai gainean jartzen den arte filmatuko dugu. Muntatzerakoan, lehenengo planoa aktoreak kuadroa horizontalki ebakitzen duen arte luzatuko dugu. Bigarren planoan, mugimenduaren amaia erakutziko dugu. Objektuak goitik beherako mugimendua egiten du bi planoetan. oinez naiz lasterka doan aktore baten mugimenduaren bukaera izan daiteke une dramatikorik interesgarriena. Horregatik zehatz mehatz filmatzea komeniko da. Ikus ditzagun adibide batzuk. Lehenengo kokagunetik, gure aktorea gerriko planoan filmatuko dugu kamerarantz datorrela. Kameratik gertu dagoenean, kuadroaren ezkerretik alde egiten du. Bigarren kokagunetik ikusmenezko ardatz bereko atzeragokoko kokagunetik aktorea plano orokorrean filmatuko dugu bi pauso eman eta gelditu egiten dela erakusteko. Muntatzerakoan lehenengo planoa aktorea kuadrotik ateratzen hasten den arte luzatuko dugu. Bigarren planoan aktorea kuadroaren erdian bi pauso eman eta gero gelditzen dela erakutsiko dugu. kamera altuera ezberdinetan jarriz, aukera berriak izango ditugu mugimendu hauek filmatzeko. Lehenengo kokagunean, kamera goitik behera begira jarriko dugu aktorea plano orokorrean filmatzeko. Bigarren kokagunean, kamera oiko altueran eta begietara zuzendua jarriko dugu, eta hemendik ere aktorea plano orokorrean filmatuko dugu. Muntatzerakoan, lehenengo planoan aktorea kuadrotik ateratzen hasten den arteko mugimendua erakutsiko dugu, eta bigarrenean mugimenduaren amaia. Kea, hautsa, ura, itzalak, sua eta horrelakoak erabiliz, plano batetik besterako iragaiteak errazagoak eta ikusgarriagoak egina ahal izango ditugu. Horrezaz gain, ez egin dudarik gure ikusentzunezkoek irabazi egingo dutela. Oso interesgarriak dira batez ere eskena zailak filmatzeko. Aktoreek egin behar dituzten mugimenduak arriskutsuak direnean, jendea edo objektuak erabilditzakegu gortina antzeko bat eraikitzeko. Horrela, aktore baten erorikoa filmatzeko, lehenengo kokagunetik erorikoaren hasiera hartuko dugu inguruan dagoen jendeak mugimenduaren jarraipena eskutatzen du. Bigarren kokagunetik, jendea bizkarrez objektiboaren aurre aurrean dagoela eta lurrean dagoen aktorea erakusteko banatzen ari dela filmatuko dugu. Oinez doan aktore baten mugimendua erakusten duten planoak muntatzerakoan, jakin behar duzue, bigarren planoan aktore horren azken urratsa erakustea nahikoa dela lasterka badoa berriz, aktorearen azken bi edo urratsak erakustea komeni da.